Larumatean 20. Zizurkilgo azoka berezia ospatu zen. 11etan zabaldu zituen ateak aurtengoan euriaren konpainiarekin. Teodoro Hernandorena kalean zehar, Zizurkilgo 6 baserritarren postuak eta beste 17 elikagai postu bildu ziren. Intxaur frontoia berriz, 19 artisauen lanen bilgune izan zen, eta hauetariko 3 zizurkildarrak ziren. Postu bereziei dagokienez, urteroko ohitura mantenduz, Zizurkilgo San Milan eta Otaño ikastetxe eta guraso elkarteek ere beraien postua jarri zuten. Azokaren helburuetariko bat baserritarren eta artisauen lana ezagutzera ematea zen. Horregatik, hainbat tailer ere antolatu zituzten. Bueno, esperientziare badut, esan nahi dut, ez naiz hemen bakarrik izaten, baizik eta Tolosako azoka, larunbateroko azokan izaten naiz. Fruta aldetikan izaten dut gehien bat, fruta, bai frutu lehorra, intxaurra urra izan daiteke, sagarra, udare, piku, gaztain, fruta, gertuko fruta. Ez dia besteren normal izaten da, zeren bere garaian erlezain anitzen, utzin behar izan duen, zeren alergia, ziztadaren alergia dut tarteko. Eta baztertu egin behar izan dut neurri batean fisikoki, baina ez mentalki, orduan besteren produktua erabiltzen dut saltzeko nolabait. 20. da aurten, baina 17 baditut. 17 urte baditut hemen. Bere garaian hasi nintzen terapia moduan, baina ez dut utzi. Eta terapia moduan jarraitzen du niretzako. Badut bidean semea galdua eta bueno, hori da nire terapia. Bueno, printzipioz mermeladak ekarri ditugu eta gero barazkikin egindako beste zenbat produkture bai. Neramak egiten ditu eta bueno, berari gustatzen zaio gauza berriak probatzea eta ez betiko gauzak saltzea, ez? Eta horregatik esentzia ezberdinekin eta zapore ezberdinekin jolasten du. Mermeladak 12 dazkau. Gero azukre gabekoak, barazkienak, dexente. Bai, bueno, gu enpresakin duela 3 urte hasi ginean, da azkeneko 3 urte hauek etorri geha. Bueno, bai, jendea ibiltzen da gero arratsaldean pixkat motelago, baina, bueno, azoka guztik bezala azkenean. Goizetan mugimendu gehiokin, bai. Nik egiten dut eurrezko lan egiten dut. Egiten dut sukaldeko gauzek, kuxeta, tenedore, espatula, hori egiten dut, gero gasnitekore bai, malatxa, eta gero kartolare bai, simitze, hori egiten dut, bai. Bai da 10 bat urte hola sinitzen egiten. Bai, jende asko eta dela ondo antolatu, bai. Da, jende asko eta saldure egitea alda. Bai, saltzen da, bai. Hau saltzen da, bate kuxeta beste tenorea, espatula, laneko da, baina sukaldeko baita eta gauza unatiko sukaldean.